etorri gaurko solasaldira Ander Magallon, agotzenea proiektuaren sortzailea, eta Unai Torregrosa, ingenieria eta bioeraikuntza aditua. Jasangarritasunaz hitz egiten denean askotan ekologia eta ingurugiroak daukan garrantziaz hitz egiten dugu, iraunkortasuna horri lotzen diogu, eta biokontzeptua, ekokontzeptua, eta hor berehala lurra, landareak, animaliak irudikatzen ditugu. Zuek biokontzeptu hori eraikuntzari, etxebizitzaren beharrari lotzen diozue. Alegia, bioeraikuntza den, ez dakit nola esan, ingeniari ikuspegi bat, ofizio edo ogibide baten ikuspegi bat, baina garbi dago etxe bizitzari bakarrik ez, baizik eta etxe bizitza horretan bizitzeko beharrei erreparatzen diozuela. Guri gustatzen zaigu gaur gogoeta hortik joango da, eta guri gustatzen zaiguna da esperientzia errealetik, praktikoetatik abiatzea gogoeta eta solasaldi hauek egiteko, eta Erroibarrera hurbildu ginen. Bertan dago agotzenea proiektuak bioeraikuntzarekin lotura ezberdinak ditu, erpin ezberdinak lotzen dituzue, eta poliki-poliki sartuko gara, ze iruditzen zaizue, zuek eskaini zeniguten, solasaldi horretatik gogoeta hauekin abiatzeko. Esan beharra dago, hemen, bideo honetan, urtzi agertzen dela, baina gaur, Ander etorri zaigula, eta, Ander, ea, zer kontatu zeniguten. Ikusiko dugu. Etxe bizitza bioklimatiko batean gaude, hegoalderuntze irekitzen gara eta atzeko partean enterraturik gaude, kobazulo antzeko bat izango balitz bezala pentsatu dugu eraikina, eta hegoalderuntze ditugun kristalerekin egiten duguna da eguzkiaren indarra eta energia eraikin barrura sartzean, hemen barruan dauden materialak berotu ahal izatea, eta hori da gure berotzeko aukera bat, naturala, energia aktiborik gabekoa. Eta baso erdian gaude, guk materia naturalez hitz egiten ari gara etengabe, eta iraunkortasunaz eta jasangarritasunaz hitz egiten dugu, eta guretzako garrantzitsua da naturarekiko erlazioa lantzea, horretarako basoan egotea beharrezkoa ikusten dugu. Bioeraikuntza ere beste toki batzuetan egin daiteke, hirietan egin daiteke, baina gu hezkuntza eta divulgazio espazio bat izanik, balore hori eman nahi diogu gure inguruari, eta gure eta komunidadeen arteko eta basoa edo naturarekiko erlazio hori lantzeko, espazio aproposa iruditzen zaigu. Neri lehenengo botean behintzat iruditu zaidana da kontzeptu edo ez dakit, izendapen berezi desente sartzen direla gai honen barruan. Lehenbizikoak eta arreta deitu didanak, eta horrekin hasiko gara, ongi iruditzen baldin bazaizue, eraikuntza bioklimatikoa. Ja ez da bioeraikuntzaz bakarrik hitz egiten dela, baizik eta eraikuntza, biokontzeptua eta gero klima. Hiruki horrek ze harremana dauka. Hasiko naiz lehenengo zuzenketa ñimino batekin, Esteribar baieran gaude. Esteribar, Erroibar esan dut, egia. Anekdotikoa. Eta, bioklimatikoaz ari garenean, guretzako, bioeraikuntza definitzea eskatzen digutenean, ditugu arlo ezberdin asko. Azkenean, zentzu politiko bat ere badu guretzako, eta orduan, hor bolkatze ditugu gauza pilo bat, guretzako bioeraikuntza osotasunean barnebiltzen duena. Horrek ez du esan nahi, proiektu guztiak ehuneko ehunean beteko lituzketen irizpide horiek, baina, bai, guretzako, nola den gure gai potentea, sartze ditugu hor irizpide asko. Baina, bioklimatikoari dagokionez, guk hitz egiten duguna da pixkatxo bat, naturak berak eskaintzen dituen eta klimaren bitartez eskaintzen dituen errekurtso horiek erabiltzea gure eraikuntzaren efizientzia termikoa, konfort edo dena delakoa, posible denean horren bitartez laguntza izatega, gero gastatu behar dugun energia izate ahalik eta gutxiago.
Eta horretarako bartzen dira diseinuan batez ere, hainbat irizpide, zeinetan erabiltzen ditugu naturak eskintzen dituen jada errekurtso horiek, nola, haitzea, eguzkia edo bueno, beste temperaturarekin zerikusak dituztenak, gure diseinuan barne bildu, gerora, energia gutxiago behar izateko. Hor, noski klimarekin niri etorri zait kolpe batean, agian unai pixkat zabaltzeko fokoa, ez? Kolpe batean etortzen zait, klimarekin garbi dago, klimak ematen dizkigun potentzialidade horiek baliatzea dela elemento bat, baina agian beste elemento bat izan liteke adibidez klima aldaketaren aferari erantzuten dion eraikitze mota bat izan daitekela ere? Alde batetik, bai esango nukela, bioklimatikara ez duela zertan ikusi beharrik eraikuntzarekin. Izan alduzu bioklimatika den eraikuntza bat, baina ez duela izan behar ekologikoa. Anderrek esan duen moduan, energi gestio guztiak eta hortan zea dauka, ez beste arloetan. Eta zuk diozunari, konbustible fosilak errebeharrean, energindarra, lurrak ematen aldigun temperatura ere, lurrak ere bere inertzia dauka eta hortaz baliatu gaitezke energia lortzeko, eta haizearen energia guzti hori beste erregai batzuk erretzea kentzen digu. Eta hortan bai nik uste klimaren aldaketan zerikusia daukala. Hor dago beste kontzeptu bat, hola sartuko dudana, bota duzuena, zuentzako oso ohikoak izango dira, kontzeptu hauek nola ez, baino hitz egiten da energia aktiboaz. Agian lotura dauka pixka bat horrekin ere, energia aktiboak izan daitezke erregai fosilak edo elektrizitatearen menpekotasuna sortzen diguten bitartekoak eta zin izango litzateke alternatiba edo nola ezaugarrituko genuke? Eskema bat egitearren, hitz egin dezakegu alde batetik, sortzen dugun energia edo eraikin batek bere erabilpenerako eta konfort nivel bat izateko behar duen energia asko edo gutxi izatea, hori da zentzu batean irizpide bat, eta gero bestetik gehitu behar den energia hori berriztagarria edo ez izatearena. Izango litzateke bi kasistika hori. Horren alde batetik guk bioklimatismoarekin lotuta eta orokorrean diseinuan barnebiltzen diren beste elementu batzuekin, hala nola isolamendua, inertzia eta sortzen dugu eraikin bat zeinek behar duen energia gutxi. Bere erabilpenerako behar du energia gutxi. Eta gero, bioeraikuntza alorrean sartutak bagaude, guretzako horretan tenkatuz, izango litzateke behar den energia hori izatea bai edo bai berriztagarria. Horren litzateke bi kontzeptu horiek. Materia naturalaz ari zarete, hain zuzen ere eraikuntza horretan, eta material naturalak natur baliabideak dira, naturatik ateratzen zaizkigu. Nik pixka gogoeta bat daukat horren inguruan eta gustatuko litzaidake zuekin partekatzea. Askotan ez ote dugun begiratzen gure ingurune naturala guregatik ajenoa den eremu bat bezala. Askotan igual bai zaindu babestu egin behar dena, baino guri begira daukan funtzioa kenduz, ez? Eta orduan igual parke naturalak ikusten ditugu, baino ez dugu ikusten zuhaitzak moztu eta eraikuntzarako beharrezkoak direla, edo topatzen da pixka bat gogoeta horretan arrakala hori? Egia da, ni behintzat arotsa izanik basoa ikusten dudanean materiala ikusten dut. Alde batetik, bestetik ere biodibertsitatea eta beste animaliak hor bizi direla, baina nola ez dut ikusiko basoan material, hortik ateratzen den materiala egurra dela, ni arotsa izanik hori ikusten dut. Egurra bioeraikutzen erabiltzen da, egunetik egunera zeren materiala naturala da, basotik aterata, organikoa da, beraz biodegradablea da, behin bere bizibalioa bukatuta desagertzen da, eta hainbat onurak hartzen dizkigu egurrak erabiltzea. Hola, bote prontoan, zuen ikuspegitik eta ja horruzten dut, Nafarroari begira, Euskal Herriari begira, zein da daukagun panorama naturala? Baliabide naturalez, ari garela eta bioeraikuntzari kokatua. Nola ikusten duzu? Ni begira, honetatik abiatuta pixka bat, bai daukat pixka bat hor,
Bueno, ez dakit, erabiltzen den egurra, behintzat gaur egun daukagun normatibarek hartuta, kodigo teknikoa, pena da, baina ezin dugu apenas erabili hemen ekoizten den egurra. Eta hori, behintzat egituran erabiltzeko, bai erabiltzen aldela, beste tablero moduan, ohol moduan, hortan bai erabiltzen daiteke, baina ni egitura aldetikan nola abiatu nahi zen, egia da, hemen ekoizten den egurra ez dela erabiltzen egituetan, zeren ez da sartzen hemengo normatibak eskatzen duen klasifikazioetan. Orduan, ematen da kasua guk izeia erabiltzen dugu askotan egituretan, eta erosi behar dugu bai Frantzian, baina Alemanian, zeren hemen ez dago klasifikatua Espainia mailan izeia. Orduan, ezin da hemen ekoizten dien izeiak ezin dela erabili. Eta gauza bera gertatzen da aritzarekin, gaztainondoarekin, hainbat zuhaitzekin hemen ekoizten direnak eta bakarrik erabiltzen aldirela zurgin arlo batzuetarako besterik ez. Bai, azkenean nik uste dut baditula kontraesan pilo bat, ez? Material naturalak erabili behar izateren esaten dugun bezala, egin behar da kudeaketa oso potente bat, batzutan ezin da egin Nafarroan ez dira egongo baliteke zuhaitz nahiko gaur egungo etxebizitza guztiak egurrarekin egiteko, baina niretzako beti daukat oso argi eta zabaia da edozein beste material ez naturala erabiltzeak suposatzen du koste askoz gehiagoa. Eta horiek ere ekartzen ditugu kanpotik, horiek ere etortzen dira itsasontzitik, horiek ere suposatzen dute erregai fosilen usteapena. Orduan, balantzan jarriko bagenitu, hor irabazlea argi da egurra. Naiz eta kontraesan guztiak izan da bere barne. Eta hori da gako niretzako. Jarraituko dugu Esteribarren, iruditzen baldin bazaizue aurrera egiteko, eta oraindik zer esana badaukazuen oski, eta urtzik kontatuko digu, pixka bat gehiago agotzenearen inguruan. Ongi iruditzen zaizue? Venga. Ia. Bueno, guk duela ja 10 urte ezagutu izan genuen bioeraikuntza eta material naturalekin egindako eraikuntza teknika ezberdinak. Ez gara ezer inventatzen ari, nolabait esateko, hau betidanik egin izan diren teknikak dira. Guk egiten duguna da, betidanik erabili izan diren materialak eta teknikak gaurkotu pixkatxo bat eta gaur ditugun beharretara moldatu nolabait, ez? Eta eraikinen formak eta guzti hori pixkatxo bat landu. Eta guretzako zergatik da garrantzitsua material naturalak erabiltzea, alde batetik gertukoak izan daitezkelako, baita ere ustiapen jasangarri bat eginda, lan eskaini dezaketelako, artisautza bidez ere lan egin daitekelako, eta baita ere sortzen ditugun espazioak oso efizienteak direlako, eta izan daitezkelako ere oso osasungarriak bizi ditugun pertsonentzako, ez? Eta guretzako material naturalek ahalbidetzen duten guzti hori, beste etxe bizitza batzuk, baina aukera gehiago eskaintzen dizkigute bizi ditugun pertsonentzako, ez? Bueno, pixka bat igual, karo, hau segida bat da, hartzen dugu elemento tekniko hietatik abiatuta, ezaugarrituta zer den bioeraikuntza bat, eta oso interesgarria iruditzen zaidana da, pasatzen gara pentsatzera berehala horrelako teknikak eta horrelako alternatibak gainean jartzen direla, berriak direla gaur okurritu zaizkigula. Eta interesgarria egin zait, hain zuzen ere esaten duzuela, ez, hau dala, betidanik egin den zerbait. Nola ulertu behar dugu betidanik hori? Zenik betidanik hori, nire inguruan begiratzen dudan betidanik hori, ez dakit oso bioeraikuntza denik. Bai, askotan hor dago esaten dugunean eraikuntza tradizionalak guk bioeraikuntza egiten dugunean jarri nahi dugu ere hitz bat bioeraikuntza ez den horri, ez? Eta orduan askotan tradizionala deitzen dugu, baina nire ez da tradizionala da azken hamarkadetan edo 100 urteetan gertatutakoa. Orduan hor sortzen zaigu kontraesan bat ez dugulako aurkitzen ari. Konbentzionala izan liteke jendeak ulertzeko? Konbentzionala, segun eta ze denbora espektroa hartzen duzun, ez? Milaka urtez egin izan dena, igual konbentzionalagoa da 100 urte daramana baino, edo tradizionalagoa, edo orduan gu jarri behar izan diogu abizen bat gure egiteko moduari, zeinetan berez hori izan ziteken eraikuntza, hitza barne biltzen zuena, eta haiek asmatu beharko zuten 40. hamarkadetan erabiltzen zen eraikuntzari beste abizen bat jartzearena, ez? Eta orduan lapurtu digute pixkatxo bat eraikuntza hutsa hitz egitarena eta gu jarri behar izan diogu abizen bat, orduan hor dago hausnartzeko. Gure belaunaldian, nik 50 urte ditut, eta gure belaunaldian tradiziozko eraikuntza hori da, bioeraikuntza ez den hori. Baina gure aitonak adibidez bioeraikuntza egiten zuten, baina haientzatzen tradizionala.
Ez, nik uste belaunaldi bat galdu dela honetan, eta belaunaldi honetan galdu dira hainbat jakintza gure aitona bazekitena edo berraitona bazekitenak, eta ez direna gure gana heldu. Eta bioreikuntzan ibili behar izan gara beti ikerketa lan bat egiten, nola egiten zuten haiek, gaur egiteko ikusi nola egiten zuten haiek modu on batean behintzat egiteko. Edo ekologiko batean, edo gertuko produktuekin, edo aintzinako teknikaekin, zurgin teknikaekin, haien enkajeekin, haiek bazekiten zein espezie erabili, zein lekutan, zein momentuan eta zein egoretan jartzeko, guk galdu dugu hori, eta askotan ikusten ditugu jarri dituztela egur batzuk behar ez diren lekutan, eta usteltzen dira da horrek fama txar hartzen du egurra jartzeari, jakituri hori galtzeak ekarri dizkigu desastre bat, behintzat ere ikuntzan. Eta bioikuntzan hasi gara ikertzen nola egiten zen gauza hori. Oso interesgarria da hemen, askotan etiketak jarri behar izaten dugula, zuek esan duzuenagatik, ez? Gure generazioan konbentzioa edo tradizionala den hori, ez da jasangarria, beraz jasangarria den horri etiketa bat jarri behar diogu, baina etiketa hori jartzeak ere arazoak erakusten ditugu, ze zuk esan bezala, askotan ezin ditugu erabili bertako materialak, etiketa horretan ez dutelako enkajatzen, eta igual kanpotik ekarri behar ditugu, arazo hori ez zeukaten lehen bioeraikuntzak egiteko. Nik uste dela janariaren eta ekologi zigiloarekin gertatzen den antzeko zerbait, ez? Azken finean bioeraikuntzan ere ez dago isolatua gainontzeko merkatuei eta gainontzeko orduan gaur egun bai bilatzen dugula konbentzitu behar izatearena. Nik uste dut aurreko paradigma inork ez zuen konbentzitu behar esanez material naturalak funtsatzen dutelako zergaitik, zer ematelako milaka urte egiten eta hori zelako aukera bakarra eta horrela egiten zelako. Gaur egun azaldu behar dugu porlanarekin egiten den zerbait egurratarriarekin egin daitekela. Baina horretarako konbentzitu behar dugu, jarri behar ditugu argudioak eta batzutan ere argudioak, baita daitezke esperientzia moduko zerbait, baina beharko dira datuak eta beharko dira, esan bezala ez, orain arte iritsi zaizkigun jakituru horiek berriz berdefinitu eta berriz ikertu eta modu zientifiko edo tekniko batean azaldu behar izaterena jendeak uler dezan egin daitekela. Orduan, dalan bikoitza. Eta hor badago beste elemento bat interesgarria sartzen dena, konbentzitze horretan gizarte bat konbentzitu behar dugu, baina gizarte hori konbentzitu behar dugu material erreal batzuen eta batzuekiko lotura eta ulermenaz, ez? Eta hor badago beste kontzeptu bat ateratzen zuena urtzik dela gertukotasuna. Zuen kasuan, noski basoan zaudete eta eraiki duzuen guztia basoan txertatuta dago, bertara hurbiltzen denak hori bizi du, ez? Hemengo baliabideak, gertuko baliabideak erabiltzeak ere hori dakar, ez? Bertan bizi den jendeak badakiela nondik datorren eta zer suposatzen duen material horrek. Bai, esan dugun moduan, hori ematen da kontradizio hori, batzutan gertuko materialak ezin direna erabili normatibak uzten dizizulako, baina bai behintzat saiatu beharko ginekela erabili aldaitezken horiek gertukoak izatea. Adibidez, sigilua eraman behar ez duen hori erabiltzea, egur pila erabiltzen aldira, sigilua eraman ez behar ez duena. Lurra, edo zeinek hartu dezake lurra eraikuntzarako material oso ona da, eta erabiltzen alda bertako lurra ere. Ez duzu nondik nora joan behar erostera adibidez buztina, bertan daukazu, etxeko baratzean daukazu buztina. Igual ez da teknikoena izango, baina hori erabiltzen alduzu. Eta hainbat material, karea ere, karea gaur egun joan bartzara erostera, karea sortzen duten fabriketara, baina lehen herrietan egiten zen karea. Karobiak. Karobiak galdu egin dira, ezakit nola, baina igual berreskoetu beharko ziren, edo ezakit hori ere astakeria bat den esatea, baina, hortan sartzea ere ez legoke gaizki. Aipatzeko da ere nola bioeraikuntzari exigitzen zaion dena. Porlana etorri daiteke beste planetako alde batetatik, baina nola, kontrasan hori onartzen dugu, bai? Porlana delako eta, baradakigula zer erabiltzen dugu. Bioeraikuntzaz ari garenean, batean izan gara dena, ez bada 10 kilometrotakoa, ez bada dena supernaturala 100%, ez bada batan sortzen dira arrakala batzuk hor, diruditela botatzen duela bertan bera irizpide guztiak edo argudio guztiak, ez? Eta nik uste dut, hor ere ez dugula neurtzen modu berdinean bat eta bestea, eta orduan gure kontraesanak direnak,
amplifikatzen dira edo askotan ez, hitz egin dugu lurrarekin egindako pareta batetan arrakala bat agertuz gero, begira, eske lurrak ez du ondo funtzionatzen arrakala bat dago, eta zenbat pareta dauden margotuak eta porlanarekin eginak arraklatuak hasieratik, eta horiek, bueno, onartu ditugu horrela direla eta ez dago laratzorik. Gu geu izan behar gara flexibleak, ez? Batxutan sartzen zara hortan, olako, ni bioikuntzan ibiltzen ez, eta izan behar naiz el 100%, baina ez da hortan izan beharrik, ze bestea askoz ere okerragoa da, izan behar gara pixka bat flexibleagoak, eta porlana ere erabili behar baldin baduzu, pues erabiltzazu eta ez zaizu izan inolako konplejurik, ez? Baina bai saiatu zaitez, ahalik eta beste material naturalak erabiltzen. Ez gu gara askotan ere gure etxaiak hortan. Bai. Karo, eta hor kontraesan hoiei aurre egiteko ezinbestean formakuntza, divulgazioa, gerturatze bat behar da, ez? Ze kontraesanak asumitu egin behar dira noski. Hain zuzen ere hortaz urtzik ere hitz egin zigun, ze bereziki agotzanea espazioa eta eraikuntzak horri begiratzen dio, printzipalki, eta bueno, oso interesgarria da hor agertzen dena, eta solastuko dugu horren inguruan. Bai, gure etxea berez taldeentzako pentsatuta egina dago, argi genuen dinamika propioak sortzea eta beste dinamika batzuk aurrera eramateko talde lanean egin nahi genuela, edo taldeak hartu ahal izatea. Orduan, 80 metro karratuko gela borobila bat dugu, erabilera anitzekoa. Gero daukagu ere egongela eta jangela handi bat, bisukaldeekin, eta gero badugu ere aterpe zatitxo bat, 4 logelekin eta osotara 24 pertsonentzako eraikina da. Baita ere 3 etxola ditugu, alokatu ahal izateko, familia txiki edo lagun talde txikientzako, eta beti ere gure ardatza da material naturalen inguruko eta iraunkortasunaren inguruko hezkuntza eta divulgazioa egin ahal izatea, ez? Eskaintzen duguna da burutik sentitzera pasatzea eta material naturalez egindako etxebizitza batean bizi ahal izatea. Oso interesgarria da burutik sentitzera, divulgazioan eta dagoen behar hori, jendea ekarri eta sentitu dezan hau zer den. Guk bete esaten dugu formatu behar ditugula gizartearen esparru ezberdinak. Guk nahi baldin badugu bioeraikuntza izatea benetan alternatiba bat, ez gara geratuko kobazuloetan bizitzeko prest dagoen jendearekin edo beraien txale moduko bat egitea baso erdian eta dena bio, baizik eta ireki behar dugula panorama. Eta horregatik guk formatzeari hitz egiten dugunaren divulgazioa edo dena delakoa hitz egiten dugu alde batetik arlo teknikoari buruz, esan nahi dut, egon behar dira jendea prest eta jakiturarekin proiektuak garatzeko bioeraikuntzaren irizpideak barnebiltzen. Baina horretarako egon behar da jendea eskatzen dituena teknikoiei beraien etxeetan esartu nahi dituztela irizpide horiek. Eta gero, hirugarren aldetik egon behar da jendea gaitasuna duena hori egiteko. Eta hor sortzen da kate moduko bat, zeinetan horietako batek faltatzen badu, ja ez dauka segidarik. Jendeak ez badu eskatzen, ez dira teknikoak sentitu presionatuak hori garatzeko. Teknikoak garatzen badute, baina gero ez badago eskulan hor gertatu daiteke lehenunek esan duen antzera ez, ondo ez erabiltzaren ondorioz edo ondo eraiki ez hitzatearen ondorioz, sortzen da batean estigma bat, esan nik ezagutzen dut behin egin zela bat eta zuen funtzionatu. Eta batzutan gertatzen da, izan daitekela horregatik. Orduan, gizarte bezala, iritsi nahi bagara jende gehiagora, ireki bar dugu gure abanikoa, iritsi bar gara gizartean esparru ezberdinetara, eta saietu bar gara ere, lehen aipatuko kontrasan horiek ere onartzen, ze dena oso artisaua egiten badugu ere, gure gaitasuna murrizten da. Egon behar da, industrializazio puntu bat, material guzti horiek emateko benetan, aukera egiteko 10.000 etxe bizitza urtean eta ez bakarrik 100. Eta horretarako beste kontrason batzuk onartu behar ditugu eta dela horrela nahiko zabala eztabaida eta jende guztira iristeko, ez unai? Esan nahi dut, azkenean badago ere ez dakit estigma bat den edo aurre iritzi bat den, zalantza bat den, baino pentsatzen duenik ez, eske bioeraikuntza bakarrik aberatxek ordaindu dezaketen alternatiba bio bat da, eta hori ez da bakarrik eraikuntzarekin gertatzen, produktu elikagaiekin eta erreakzioa beti dago hor, aldaketari beldur dionak eta mine ematera egingo duenak beti aukera horiek baliatuko ditu. Bai, posible egin beharko genuke edozein pertsona heldu ahal izatea, egia da,
ni behintzat nire esperientzian, unifamiliarrak egiten baldin badituzu, ni hortan aritu naiz, askotan naiz eta lastozko unifamiliarra izan, dirua balio dute. Eta ja, atera bartzara diru kopuru batekin lursaila erosteko, materialak erosteko, naiz eta alik eta merken egin alduzun zuk bertan lan eginez, material merkeak erabiliz, adibidez lastoa oso merkea da, buztina oso merkea da, zuzu egurra nahiko merkea ez da markea, baina nahiko merkea da, material merkea dira, baina zea osotara azken finean diru bada, eta edozeinek ezin du hartu diru hori etxe bizitza bat egiteko, uniformera egiteko. Hortan lan egin behar dugu nola eraman hori hirietara, nola eraiki material merke horiekin hirietan, eta nola eraiki ere modu autokonstruktore moduan hiri batean, ze hori egiten alduzu herri batean, nik ez dut ikusi hori hiri batean, ez dakite egiten alden edo ez den egiten, baina hortan igual sartu beharko ginateke. Erreforma adibidez, izan daiteke alternatiba bat? Bai, niretzako hor daude gako alde batetik, beti bioeraikuntza lotzen dugula eraikuntza berri bati, eta hor argi dago, eta behintzat bioeraikuntzan gaudenok argi dugula material naturalak erabil daitezkela ere, jada existitzen diren eraikinak zahar berritzeko. Eta abantaiak asko direla, eta bueno, hori da alde batetik, eta gero bestetik ere, etxe bat egiteko baruzu dirua bai edo bai, esan nahi dut, eta hor bai ja hartzen duzula gizartearen zati bakar bat, zeineten aukera dauka etxe bat egiteko, ordaintzeko eta erosteko eta propietatea eta bar. Eta orduan hor ere bioeraikuntza askotan nola horretara lotzen dugun, hor dago arriskua ustea soilik izan daitekela elite ekonomiko bati eskaintzen altzaion zerbait. Baina ikusten dut, zahar berritze horriekin irekitzen dugula ja beste panorama bat, eta gero guretzako oso garrantzitsua den hausnarketa da material naturalekin gaur egun egiten diren moduan, ematen diren prozesu ekonomikoak, ez du dirua ehunekoetan hainbeste industriara ematen, eta bai gehiago eskulanari. Eta horrek suposatzen du paradigma aldaketa bat gizarte mailan, ze naiz eta pizkatxo bat garestiagoa izan, diru hori geratzen da zure inguruan, ez? Eta orduan horrek ez du hainbeste eragin industrializazioan, baina bai zure inguruan. Orduan egiten ari duzun ekarpen hori beste bide batez, baina bultatuko zaizu zuri berriz, zure inguruan geratzen bada. Noski, eta beste balio batzuk ditu, etxe hori resilienteagoa da, energetikoki kosto gutxiago ditu, gasto gutxiago sortzen ditu, eta noski, eta honekin bukatu beharko dugu, ze egia esan, hausnarketa honek emango luke luzerako, baino ni geldituko naiz elemento batekin, bioeraikuntza ez da etorri injustizia batean oinarrituta dagoen merkatu batean sortzen den injustizia bati erantzuteko. Alegia etxe bizitzaren aferak zerikusia dauka sistemarekin, sistema kapitalistarekin, pribatutasunarekin eta lurraren jabetzarekin eta interes zehatz batzuekin, hori denon artean. Nolabait ere gainditu beharko duguna, eraikuntza asko da, eraikuntza publikoa, beraz badago nun eragin, udaletxeak egiten dira, lokalak egiten dira, has gaitezen gutxienez gure esku dagoen hortatik, eta bereziki, zuek esan duzuen bezala horrelako esperientzien bidez, agotzanearen esperientzien bidez, edo zure esperientziak erakutsi dizun bezala, norabide bat markatu dugula, eta norabide horretan eragin behar dugula, eta bereziki protagonistak dauzkagula hor. Hemen gaur, zuek zarete protagonistak, eta geltokin beti esaten dugun bezala, jasangarritasuna ez da bakarrik teorizatu behar, egin behar da, eta egiten den horretek abiatu behar gara, beraz, mil esker geltoki hontan parte hartu izanagatik, eta segizuen lanean, noski. Zuei, mil esker.